Gabon deizuela guztioi, gaur urteko azkena eta ez bakarrik, inoiz ez gaude bakarrik, eta gaur gainera lantaldea ia osoa lehen lerrora ekarrita. Gabon, Andrea Lopetegi. Gabon, Agurtzane Barrondo. Ikusten duzuen bezalaxe, errealizatzaile bururi gabe eta ekoizpeneko lankideri gabe, edapenekoak, emisio arduradunak, berrikuntzakoak, zenbat lan eta lantalderi gabe, halakorik ez da inoiz posible. Tira, gaur hona etorri gatzaizkizue urteko azkena delako, eta urtea ondo bukatu dezazuela, eta ondo hasteko aholku, proposamen eta gure nahi guztiak ona ekarrita. Besterik ez, ondo bukatu, hobeto hasi, eta urte berri on. Ezta, launak? Urte berri on! Urteko azkena beraz gaurkoa eta ez donolakoa. Gu berrietako geure mezutxoa postala ere ekarri dizuegu, ez dugu bururik galdu, aurtengoan ere hainbat izan dira joan zaizkigunak, besteak beste The Pogues talde ezaguneko burua, eta aizue, egu berrietako antikantu horri, kolpez kolpen bere bertsioa egin nahi izan diogu. Ikusten duzu ez dela ez modaz pasatzen, izan ere, Gernika, Palestina, 2023 alaxe bukatuko dugu eta zoritxarrez ala hasiko ere. Sinadura bilketak abian dira, elkartasun ekimenak mundu zabalean gizartea mugitzen ari da, baina potentzia nagusiek beldur diote Israeli, ala Israelek mundua beldurpean hartu du. Gauzak hobetzeko bidean baina ez dago, hiritarrek eta gizarte mugimenduek egin dezaketen ekarpena bezalakorik eta halaxe eredu beste behin ere Gernika halako krudelkeriaren lekuko eta mundu mailan hain ezagun den euskal ikurra. Tira, ikur horretatik tiraka gu berri hauetan bestelako albiste honik ere izan dugu izan ere, nola leike horrenik ere milaka lagunek desagertuta segitzea tira. Hipolito Berasategi etxera itzuli da, Pepi Alabal 87 urte eta gero, bestelako aldarte baten izango da aurtengo egu berrietan. Norbaitek oroituko ditu etorkizunean anzturaren zingira. Uteluzez borrokan egon eta gero, desirarik handiena bete diozute iztebari, bai eta familia osoari ere. Belaunaldik transmititu zaigu gure birraitonari gertatutakoa, bai eta Euskal Herriko beste askori bezala ere. Eskerrik asko, borrokanetan bide lagun izan zaituztegun guzti horiek, guztiona da lortara. Eta guen, neskatxokea saltzeian. Borroka zibitu mierda aurrea, bestela ez da gauzon.
Izan ere ez da nahikoa izango DNA banku batzuk martxan jartzea, behar batzelako balibiderik ez baldin badago eta mundu osoko arkeologoak ez baditugu forenseak bertara ekartzen lanera, Euskal Herrian bakarrik ez, oraindik ere mundu mailan hobi komun handiena segitzen izaten duen estatu Espainiar honetan. Besteak beste, salbuespena soilik Mediterranear itsasoak egiten diolako konpetentzia, zoritxarrez, migrazio krisi eta giza larrialdi handi baten lekuko izaten segitzen duelako Mediterraneo itsasoak eta baita bidasoak ere zoritxarrez. Tira, giro honetan badirudi gauza batzuk ez direla asko aldatu, ala bai, eta batzuk ez dute halakorik nahi. Tira, egunotan tiranizidioaren 50. urteurrena, Carrero Blancoren eskelak ere ikusi ditugu egunotan, besteak beste gorazarre eginez Francoren eta bere erregimenaren betierekotasun horretan. Tira, bideo bihurririk ere ez da falta izan eta sare sozialetan horren isla izan da egunotan. Txil mafiakoak ezagutzen dituzuela, baina jagoikoa eta regezarra ez da, tira, zergatik ekarri ote dugu hau, ezker eskuin, jagoikoak eta regezarrak ez dakigu, baina jagoikoak eta legezarrak akaso bere horretan segiko ote dute datozen hauteskundeetan. Jagoikoaren aurrean apalik, eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutaz, Gernikako zuaizpian, nere agindu ondo betetzia zindagit. Jaungoikoaren aurreak apalik, eusko lur gainean zutunik. Herri ordezkarien aintzinean nire kargua ondo betetzea zindagit. Jabetu egiten naiz Eusko Jaurlaritzaren lehendakari karguaz. Herri ordezkari zareten zuen aurrean, nire agintea zintzo beteko dudala zindagit. Ikusten duzue azenolako giroa dugun datarik ez dugu oraindik ere. Pentsa ezina, tira, gu ere gertatzen ari zaigu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Noizko, Euskal Errepublikako hauteskunde horiek zein izango da lehendakari hautagai ala 7 lehendakari izango ditugu, tira, hori ere beste meloi bat izango da, datorren urteri begira akaso ireki beharrekoa, Espainiar estatuan nazio hainbaten artean osatutako federazio bat, estatu bat, kooperatiba bat izango ote da, aplikazio bidez, egingo ote ditugu erreferendumak, nor daki. Hori ikusiko dugu, adimen artifiziala, ate joka genuela esaten begenuen, baina honezkero etxeko sukaldean eserita dugu geure kafea edaten. Gauzak honela, ekaitza politikoa, baita Nafarroan ere. Bideo bihurriekin aktualitatea azaltzeko baliabideak garatzen ditugulako hemen kolpez-kolpe antenatika eta albistegi zerbitzu jator honetan. Tira, bideo bihurri buruz ari garenotan badakizue milaka eta milaka ikustaldi izan ditugula, baina milaka diogunan asko dira. Nolatan, Biden eta bonantza batzerakoan halako arrakasta? Ez dakigu mundu zabalean honezkero kolpez-kolpetar gero eta gehiago ote ditugun. President, what do you know right now about why this happened? And can you assure Americans that there won't be a ripple effect? Do you expect other banks to fail, Mr. President? Should all depositors be protected at all banks?
Hori beraz, etxe zuriari dagokionean, baina bestelako etxe bat oraingo honetan erorien harana deritzon horretan, Franko atera bai, baina gainerako ia 30.000 biztanle horiek bertan segitzen dute, lehen aipatzen genizuen, DNA bankuak ez direla nahikoa izango, halako desobiratzeak eta desmantelamenduak egin ahal izateko. Eta alaxe aizue badakizue Urkulluren gobernuak azkenak dituelan, ez eta datarik ez duen jarri nahi momentuz, eta aizue urte amaiera hau aprobetxatuko, ez da, datorren urtean honezkero izingo du eta hainbeste zirikatu Urkullu eta hainbat auzi bideo bihurrietarako osagai benetan garrantzitsua izan da, eta faltan botako dugu. Hiru hauek balioan jartzen ditut gaurkoan. Izan ere, zeinen itxusia zer espero zenuten ba, Espainiako korporazio eta patronal handi horiek Euskalduna jauregira ekartzagatik Euskara erresperatuko zutenean tira. Gehiago baditugu baina Urkulluren gobernuak askorako mandigulako? Buenas. Bueno, aunque efectivamente habría que preguntar por los otros 37 H. Bildu, usted ha dicho 44, entonces... En la carta que han mandado los 7 dicen que muchos de esos otros 37 estaban hasta ahora penalizados por el argumento ese que se inventó Garzón de que todo es ETA. Entonces, como el PNV nunca compró la sinécdoque esa de que todo es ETA, quería preguntar si para ustedes los otros 37 tienen derecho a pertenecer a las listas o no. Gracias. Pregunta, por lo tanto no tengo más que decir. Hori da hori galdera, eta Urkullu joan bai baina Aitor Esteban ez da joango ez. Tira, aurrekontuak, matematikak, azpiazu, zertan geratuko da kontua, ze aurrekontuekin ez du asun bat, baina gehiago ditu Eusko Alderdi Jeltzaleak honezkero ez Jaurlaritzan bakarrik, baita Aldundietan ere, asteko eta behin Gipuzkoatik izan ere, gehiengoa ez edukitzeak hori du ezta, Euskal Herria Bilduren beharra eta baldirudi ez direla ados jarri. Akaso, Maialen Iriartek Eider Mendozari aurpegiratu zietzaioken Aldun nagusia berak izan behar duela eta ez Eider Mendozak, eta orduan aurrekontuen negoziaketak bestela izan behar zuela Maialenek Eiderri deitu. Tira, gauzak honela, urtea bukatzera doa eta guk humorez egin nahi du hori. Apostu sendoa dira Euskadiko bizi kalitatea bermatzeko eta hobetzeko eta haren garapen ekonomikoa eta enpleguaren sorrera sustatzeko. Soldata kostua Euskadiko sektore publikoan 5.900 milioi eurokoa da. Ziurgabetasun globalen testuinguru honetan aurrekontua gure zerbitzu publikoak mantentzeko eta hobetzeko euskarri eta bermatzaile bihurtzen. Eta zerbait lehen lerroan izan baldin badugu hori faxismoa izan da. Baten bat pentsatuko zuen akaso desagertua zela, ez, faxismoak hor segitzen duelako, eta baditu alako gaur egungo ez dakit bestelako itxura berriak. Besteak beste izan daiteke ustez okupazio arriskuan dauden tokiak indarrez eta legez kasi kanpo egiteko, eta besteak beste eskuin muturrekoa den jendea, batez ere baliabide gutxiko jendea, beldurtzeko, baliatzeko sortutako ustezko enpresak. Ikusi ditugu, egunotan Madrilen, giro zail bat, giro arriskutsu bat sortu nahian, baina uste dugu, azkenerako ez dutela lortu, denon zorionerako noski. Hoy hemos conseguido algo muy grande en España, pero yo me voy a mi casa a cenar. Y Daniel, mi amigo de Socupa, también se va a su casa a cenar. Los que hayan convocado y los organizadores, pues seguirán allí, Dios sabe qué.
Hori da, hori jendea zirikatu bai, baina gero marroia jan dezatela, baina izue eskuin muturrak honezkero bere hanka bakarrik ez gorputz osoa atera berri du, eta akaso eskuinekotzat genituen horiek ere atzean utziko nahi dituzte, tira, 2024ak ea zer dakarren, dotorezia politikoa bereskuratzea hori asignatura izango da, ea lortzen dugun, eta besteak beste gauzak honela, Otegi Madrilen izango ote da, baten bati ere burutik pasa ote zaio, Euskal Errepublikako hautagai izateko aurkeztuko ote du bere burua, Euskal Herriko Aita Santu ez dakigu. Fernando Otegi, por cierto, no le ha llamado Sánchez para ser ministro, ¿no? Pues no, de momento no, pero bueno, no pierdo la esperanza. El móvil, por si acaso, cerca. Azenolako barreal gara, bestelakorik ere ikusi ahal izan dugu. Yo entiendo que aquellos que apalean policías, que revientan cajeros, que están con los de la Kale Borroka, que han secuestrado y han matado, su historia. Eta halako batean esan genuen nolatan ari da Kale Borroka zizketan, suhiltzailean agerraldi batean, eskuin muturreko buruzagi nagusia eta zergatik jartzen du ondoan iturri hitza. Oraindik ere ez dugu argitu eta 2024an argitzen ahal eginduko gara. Bien bitartean, jarraitzen dutenek jarraitzen dutela, zalantzarik ez, Ayusoren ondoan tarteka azaltzen dena, besteak beste. Sardina freskue! Eta sare sozialetan gazte hauek ikusiko zenituzten bideoak izan dira, hauek zenbat bersio, ezta, zenbat kontu, zenbat gauza, oka egiteko gogoa ere sartzen zaio bati, baina ez espartzak Nafarroako parlamentuan txibite lehendakariari esan ziolako. Ez eta Sanferminetan, Asiron alkate dela ospakizunetan gehiagi danda atera den baten kasuan, baizik eta oka egiteko gogoa ezakit hainbat kontutatik, TikTok saren esate baterako aurkitu dugun hau. La bandera del Águila de San Juan. Los reyes católicos. La bandera de Franco es legal al día de hoy. Tira, azken ahalegin bat egingo dugu, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako populazioa aintzat hartzekoa dela, Bilbo handiko metropolia ez da ez kontuan hartu gabe duztekoa, Iruña ahaztu gabe, Ipar Euskal Herria ahaztu gabe, Gipuzkoa existitzen dela ahaztu gabe, Araba eta zer esango dugu. Tira, azken ahalegin bat, Urkullu, lehendakari jauna, noiz izango ditugu batez ere oporrak antolatzeko, kazetarion bizitza, beti ere ustezko hauteskunde batzuk, zure gobernuari garrantzi bat ere eman ahal izateko dagokion denboran behintzat, Tapia sailburuak zergatik ez du jarraituko, tira, datak, mesedez, datak. Bai. ¿El cambio de candidato supondrá un adelanto de elecciones? Hauteskundeak aurreratuko lehendakari? Ez daukat hori buruan. Ez pentsa nire egunerokotasunari eutsi nahi diot eta oraindik badaukagu asko egiteke eta gaza ez daukat ez da hauteskundeak noiz izan daitezkenaren datarik hartua. Bideo bihurri mordo bat dugu, hor gorde utziko duguna, baina badakizu eta arteka berreskuratzen joango garena, eta sare sozialetan ere eskura izango dituzue gainera noski baietz, oso eskuzabala garelako. Musika pixka bat, akaso azken garaian ez zuen duten hainbestetan ikusiko, baina zenola dagoen giroa baita estatu batuetan ere. Dreams of war, dreams of liars, dreams of dragons, fire, and things that will bite. Yeah! Sleep with one eye open. Good thing you pillow time. That's it. Fight. Enter night. Take my hand. We're off to Never Ever Land. That's so funny. Tira, eta rock otoinuak aitzakia hartuta, argi adimen artifizialarekin engainu bat baina gehiago irensteko arriskuan izango zaretela datozen garaietan, beraz, edozein bideoren aurrean argi begiratu iturria, ze batzutan ez da egiazkoa izango. Ayusoren kasuan frutari buruz zein dituen aipamenak egiazkoak izan dira zoritxarrez eta kongresuan ere akaso azalpenak eman barko ditu. Baina hori alde batera utzita, argi adimen artifizialarekin tentuz ez sinistu dena, hori bai, iturria aurrean baldin baduzu, edabideon lana aintzat hartu eta guk egindako lanari aitortu fidagarritasuna, ez ahaztu horrekin,
baina kontuz sare sozialekin. Polita da, edo nolare, segi daukau. Durangoko azoka hainbatetan aipatu dizu, baina urteko hitzordu garrantzitsuetako bat bada, besteak beste pandemia osteko garai sakoso edo bixamonarekin datozen garai hauetan kultura suspertzeko gaitasuna izan duelako euskal sortzaileen komunitateak, baita argitaletxe, disketxe, tira, eta batez ere azokara gerturatutako herritarrek, edo besteak beste esate baterako 11 telebistaren bidez ahotseneako zuzenekoak jarraitu dituzuen guztiok. Tira, aitortza bai, ez da aztekoa gainera hitzordu hauei euskara zeinen garrantzitsua den eta geure osasuna, kultur osasuna bermatzeko euskaraz konsumitzea izue, euskal sortzaileak eta euskal konsumitzaileak ere bai, zebestela bak izue sare sozialen bidez, zenbat urrundu gaitezken bertatik bertara dugun horretaz guztiaz. Arro herriko rika, bagara. Arro herriko rika, plazara. Eta kaso baten bat kexu izan arren, honezkero ohituak izango zineten edota ohituko zareten, noski baietz, martxoaren 14 itarte baduzu etartea, korrikaren aurtengo soinu banda, Maite Arroita Jauregik Mursegok zuzenduta, baina hainbaten parte hartzarekin martxa betean helduko delako, Bidasoaldetik Irundik abiatu bai, eta Euskal Herria osorik zeharkatu ostean, Baionan izango duelako aurtengo korrikaren helmugak bere lekukoa, eta besteak beste aldarrikapen nagusi batekin, euskararen aurkako oldarraldiari hortzak erakutsi ez dakit, baina aurre egiteko arduraz, baina aurrera egiteko eta euskaraz bizitzeko benetako eskubideak gauzatzeko urratsak izango dira aurten korrikak emango dituenak. Orain serio jarriko natzeizue, naiz eta ikusten duzuen txapelarekin dotore etorrita ere gaur San Tomas eguna bai. Iaz Roxali, aurten Xixili, ez dakit, datorren urtean Josemai, Isidro, izenez ere aldatzen joan beharko, izan ere Txerrama Gitzara joa beste behin ere gainera gaur Euripean. Donostian, Konstituzio plazan ez, plaza berrian hori ere berreskuratu dutelako ikusten duzue, gu lero huriri gabe ez goazela inora, eta hori bai, baserritarrak lehen sektoreko ikoizleak beste bain ere zeinen garrantzitsua den, elikadura burujabetza horretan bertakoa aintzat hartzea eta halako azoka egunetan hori
bergogoratzea. Parrandarako aitzakia ere bilatuko zuten batzuk, ziur Euripean ere izango dela biziraungo duenik, hala esan badiezaiokegu ere, ordu txikietara arte luzatuko den guzti horiei dagokienan ikusten duzue, talopostuak eta bestelako azokak, ez jakina bakarrik, baina tira, gaur irudia behintzat, zalantzarik ez, Bilbo handian ere, Santomasak ospatzen badituzte ere, Donostiako plato honetatik, harrotasunez esango dugu, metro gutxira ospatzen ari dela Donostiako Aldezarrean hainbat mendez luzatu den tradizio hori, ohitura hori beste urte batez eta belaunaldi guztiek zeharkatuko dituztela gaur Donostiako Aldezarreko kaleak eta plaza berrian arituko direla, besteak beste esan dizugu Xixiliri bisita egitera eta bertako postuak ezagutzera eta Aldezarrean noski baietz, Euskal komunitatea beste urte batez ere batzera. Gure, akaso, bertan izateko aukerarik izan gabe ere, gaur ere saiatuko gara ospatzen hori geurean. Negoziotan, zein txarrenetan, ondoan izango nauzu edenetan, larun batetan, Tastelen goizetan, berdin maite zaituztet benetan. Nitekin farran doana, ta drama jasan dizkidana, pamispana, zuentzako txalopana. Ezer esan gabe kanutoa pasatzen didana, edo lan usteko esan zidana, lakonak eta ama, zuek bai alta kama. I beste zehose pentsau isu. Krakonekin ezin zu konpetiu. De puta madre inxuei, si pelikula bat emutesok. Eski gainera, hau beste gure estiloa, ez? Badakizue Euskaldunak elkarri zirika egin gabe, ez garela Euskaldunak eta Aretxabaletako urteko iragarkia hobetu nahi izan dute. Oñati harri, txantxiko etzaile batera ondo batera, tira, Aretxabaletarrena izango da beraz, aurtengo iragarki onena, izan ere zeinen garrantzitsua den gertutasuna, guk ondo dakigu hori. Halako soinu banda epikoarekin gu ere auspotuta bagoaz, aurtengo azkena da, baina badakizue urte berriarekin batera ere itzuliko garela, atxeden pixka bat ere behar dugulako guztiok, baina plazerez itzuliko gara, noski baietz eta mila esker, beste behin ere, hor bestaldean egunero zaituztegun guzti horiei, gu horrexegatik itzuliko garelako gabonen ostean, eta aurretik esandakoa ondo bukatu, eta batez ere, hobeto hasi. Urte berri on denoi, eta guztiontzako osasuna eta askatasuna gabon pasa. Bezeruek kenduko uskue. Nobedadiek kenduko uskue. Azkartasunek kenduko duzkue. Baina sekule ezingo duzkue kendu. Gertutasune!